Ia guztia betez, Usurbilgo Osasun Zentroan pediatria kontsultarik eskaini gabe egon ondoren, eta denbora tarte honetan Donostialdeako esiko arduradunen aldetik zerbitzua berraktibatzeko inolako keinuri jaso gabe, irailaren 22an pediatria kontsulta berriro martxan jarri dela jakin dugu. Hori bai, ordutegi murriztuan, zehazki egunero 3 ordu zerbitzuan. Irtenbide bat izatetik urrun, herri honetako guraso argi dugu, neurri hau, Osakidetzako arduradunek ezarri duten murrizketa ezkutu bat den. Eta gure seme-alabek osasun publiko hurbila eta kalitatezkoa izateko duten eskubidea urratzen jarraitzen duela. Osasun publikoa eta unibertsala defendatzearen garraioetan, haurren osasuna lehen mailako lehentasuna izan beharko litzateke. Osasuna ezin da erdizka eskaini eta Usurbilgo Osasun Zentroan pediatria kontsulta zerbitzua murrizteko erabakia gure seme-alaben eskubidekiko errespetu falta garbia da. Apiriletik bizitzen ari garen egoera hau kalte larriak eragiten ari da gure haurren atzean. Eta horren aditu dira, hala nola, diagnostiko eta tratamenduetan atzerapena, gaixotasun zein kronikoak larriagotzeko arriskua handia. Prebentzio kontroletan murrizketak etorkizunean saihestu litezkeen arazo larriak garaiz atematiko aukerak mugatu. Larrialdietako zerbitzuen enkarga, arreta egokia zein. Familien lan eta bizitza pertsonala uztartzea, oztopatzea. Gure herrian gertatzen ari dena ez da salbuespena. Euskal Osasun Sistema Publikoak bizi duen prekaritatearen isla baizik. Kalitatezkoa izateko dugun eskubidea arriskuan jarriz. Aurrez aipatu bezala, herritarrontzat ondorioak nabarmenak dira. Hori dela eta, honako mozioa aurkezten dugu osoko bilkuran. Usurbilgo udalari eskatzen diogu Donostialdea esiko arduradunari galdegiteko berehala berma dezala Usurbilgo Osasun Zentroan herriko haur eta familien beharrak egunean beteko dituen pediatra zerbitzu duina. Usurbilgo udalari eskatzen diogu Donostialdea esiko arduradunari idatzizko informazio gardena eta zehatza galdegin diezaiola. Kontratazio epontxen egoera, zergatik pediatra zerbitzuaren murrizketa eta zein irizpideren arabera hartu diren orain arteko erabakia. Usurbilgo udalari eskatzen diogu, herri honetako gurasoen izenean aurkeztu dugun mozio hau helaraztea Donostialdea esiko arduradunari. Usurbilgo udalari eskatzen diogu, herritarron izenean arartekora jo dezan egoera larri honen salaketa egiteko. Eta azkenik, Usurbilgo udalbatza osatzen dutenei, etorkizunean antolatuko diren mobilizazioen atxikimendua emateko eskatzen digu.